Ze ondo, harridura esaldiak. Kaixo denoi, gaur, haserrea, poza eta tristura adieraziko dituzu. Oi, utzi pakea! Hau poza, gaur larunbata da. Ze pena, eguraldi txarra dago. Amaia eta Ikerren bideoaren zati bat ikusiko dugu. Adi egon, Amaia haserretu egingo da. Musika oso zen entzuten duzu. Gustuko dut. Txarra da. Zergatik? Entzumena galtzen da. Zer? Entzumena galtzen da. Entzumena zer? Zazpikuta. Haserrea, poza eta tristura adierazteko honelako esamoldeak erabiltzen ditugu. Haserretzen garenean adibidez, zoaz pikutara, edo utzi pakean, esaten dugu. Pozik gaudenean, zoragarri, edo ederki eta ederto erabiltzen dugu. Triste gaudenean, pena da, edo lastima. Poza edo tristura adierazteko beste modu bat da, zer galdetzailea eta izena erabiltzea. Ze poza? Oso nota ona jarri dit irakasleak. Ze pena? Nire lagunak nota txarra atera du. Beste modu bat da, hau erakuslea eta izena erabiltzea. Adibidez, hau pena. Ez dugu jai egunik izango. Edo, hau poza. Gaur larunbata da. Amaia Ikerrekin haserretu da. Zer esan dio? Zoaz pikutara, ala zoragarri? Zoaz pikutara. Triste gaudenean zer esaten dugu? Pena da, ala ederki? Pena da. Oso nota ona jarri dit irakasleak. Poza edo poza. Hau poza edo ze poza. Nire lagunak nota txarra atera du. Pena edo pena. Hau pena edo ze pena. Euskaraz, haserrea, poza eta tristura adierazteko esamolde batzuk erabiltzen ditugu. Poza eta tristura adierazteko moduak. Lehenengoa, zer galdetzailea eta izena erabiltzea. Bigarrena, hau erakuslea eta izena erabiltzea. Primeran, segi horrela.